Iribar naiz, Getaria apartamentuakeko bultzatzaileetako bat, eta gaur egun gaude Maizor enpresa, familiako enpresa bultzatzen, bai Ainhoa eta bai ni. Familiko enpresa bat da, gure familia beti onda Getariko arrantza sektoreari oso lotuta, arrantzaleak izan geha, bi itsasontzi izan ditugu familian urtetan. Ondoren gure amona hasi zen, ekintzaile handia zen gure amona, azpimarratu behar da. Eta gure amona hasi zen maiorista moduan. Getariko arrain freskoa erosten eta saltzen. Jarraitu zion gure izebak, Irizabal arrainak enpresan, eta Maizor horren ondorena bezala da. 89. urtean sortu zen hau, eta sortu zen idea batekin. Kontsumitzaileak etxean egindako konserba artesanala jateko aukera izan dezan idea horrekin. Horrekin sortu zen eta filosofia berdinekin jarraitzen dugu oraindik ere. Konserbatzen dugu, Getarian arrantzatzen dian espeziek, antxoa, berdela, hegaluza eta sardina. Eta bai ikusten genuen, 3-4 urte ondoren, pixka dela urte bete, hasi ginen pentsatzen nola osatu, gure oferta turistiko hori nola osatu haindik ere gehiago, hor nola eman pauso bat aurrea, eta Getaria apartamentuak ideia sortu zen. Azkenen bisitatzen gaitun turista horri kontatzen dio zer gean, zer egiten den hemen Getarian, nola konserbatzen den, baina gainea gurekin loin ezkeo, esperientzia askoz kompletuagoa da, ez? Azken finen, gure proiektu honekin dakaun helburu printzipala da jendeak Getaria disfrutatzea. Getaria bertako batek bezala bizitzea, eta bertako gastronomiaz gozatzea, eta bertan bizitza itea, baina bertako tokiko pertsona batek bezala. Azkenen, gu izango gaitu anfitrioi bezala, eta nahi dugu hori, Getariaz gozatzea, Getariaz enpapatzea, eta esperientzia eta momentu astezin batzuk bizitza. Orduan, hemen gaituzu ezait, nahi dezuenean torri. Getaria apartamentuak proiektua, Maizorretik gure familiko enpresatik jaio den dibertsifikazio proiektua da argi eta garbi, eta urte zenbait urte hasi ginen sektore turistikoan zenbait jarduera eskaintzen, da hori komplementatzea aldea, martxan jarri dugu Getaria apartamentuak proiektua, batez ere esperientziak jarri genitun martxan arrain sektorea balioan jartzeko, eta orain pausotxo bat haratago eman nahi dugu, zerbitzu oso bat eskaintza aldea. Esperientzia horiek alojamentuakin komplementatu nahi ditugu, azken finen etortzean bisitari horrei kalitatezko zerbitzu kompleto bat eskaintzearen, eta baita ere azkenen hemen bertan Getaian denbora gehiago pasa dezan. Bestela Getaia de paso edo egun pasako destino bada, baina bertan gelditzea bultzatzen baitugu, bertan gelditzeko arrazoiak, motiboak, aktibidadeak emate gaizki jendeak azkenen bertako ekonomiantzat ere bultzada handi bat izangoa. Hemen eta denbora gehiago pasa, azkenan bertako dendetan erosiko ditue gauzak, bertako jatetxetan gehiago konsumituko, azkenean bertako ekonomiantzat ere garrantzitsua iritz zaigu proiektu hau. Getaria apartamentuak proiektua martxan jartzen hasi ginean, konturatu ginen guztiz bat zetorrela itsasgarapenek dauzkan helburukin. Ekonomia lokala bultzatu eta arrantza sektorea dibertsifikatzeko helburukin.